harremanak eteteak benetan tristura eragiten dit, eta nik aukera aprobetxatu nahiko nuke elkarlanerako deialdi bat egiteko, azkenean elkar ulertzera kondenaturik gaudelako. Baina era berean nik uste denak oso kontziente izan behar garela mankomunitatea tokiko administrazio bat dela, bere arauak ditula, arauak jarraitu behar ditula, eta gainera kasu honetan ordenantza aurreko legegintzaldian onartu zela, eta ordudanik indarrian dagola. Zentzu horretan ez da aldaketarik egon mankomunitatean, eta legegintzaldi honetan egotekotan egondan aldaketa bakarra foru aldundiak uneko finantziazioa aldatzea erabaki izana da, eta aldaketa hori onartu dugu, eta kofinantziazio bidez udalerriek ekarpenak hirukoiztu egin ditugu inbertsioak mantendu ahal izateko. Aurreko legegintzaldian onartu zen ordenantzak, gainera, abeltzain eta sindikatuek lanketan parte hartzeko aukera izan zuten, ordenantza horrek eskubide ezberdinak aitortzen dizkie ustialekoa mankomunitatea osatzen dugun herrietan dutenei eta ez dutenei ez die uzten abere larririk igotzen, behor eta behiak, baina ardiak bai. Beraz, ez dira abere guztiak baimendu ez direnak, baizik eta soilik abere larriak. Zentzu horretan, 154 eskaeretatik 10 bakarrik eragiten die, horietatik 7 erreklamazioa aurkeztu dute, eta mankomunitatearen idazkariak ebatzi du bere txosten juridikoan ez direla onargarriak ordenantza urratzen dutelako. Kontrako erabaki bat hartzea prebarikatzea litzateke, eta hori ez da onargarria. Gainera, aipatu nahiko nuke, badirela baita ere artzain eta abeltzainak ordenantza betetzeko eskatu digutenak, izan ere horrek eragina daukalako ondoren, benetan ordenantza betetzen duten eta betetzen ez dutenen artean laguntzak banatzerakoan.